Euskal preso gaixoak etxera. Zarek osasungintzan diharduten Bizkaiko Osakidetzako ospitaletako sindikatuengan larriki gaixorik dauden euskal presoak etxera ekar daitezen eta dagokien osasun eskubidea bermadadin, honen aldeko atxikimendua emateko kanpaina abiatu genuen. Izatez, gaur egungo egoera gero eta kezkagarriagoa delako. Eta baita ere, euskal jendartearen gehiengo zabalak eskaera honekin bat egiten duelako abian jarri genuen kanpaina hau. Baina baita ere, Osakidetzako langileria, beraien sindikatuetan integraturik, gaixoak diren pertsonekin zuzeneko harremanak eta bizipenak izaten dituztelako. Eta aipatutako preso gaizoen zentzuan, erreferentziazko taldea eta sentsibilitatea handikoa direlako ustez. Hori dela eta, euskal presoek, kartzeletan osasun arloan pairatzen dituzten eskubide urraketaz ohartarazi, eta bereziki larriki gaizorik dauden presoen kasuetan, zera exigitzen dugu. Pertsona guztiek dute osasunerako eskubidea eta gaizotasunen tratamendua, zein zaintza alik eta era egokienean jasotzeko eskubidea. Eta zentzu honetan, giza eskubideetan oinarrituta, behin betiko konponbide gizatiarra lortzea eta horretarako beharrezkoa diren neurri guztiak indarrean jartzea. Baina osasun prekarietatean oinarritutako espetzetako mundu honetan, zerbitzu eta bitarteko gutxiegiko erabilpena izanik, osasun egoera bereziak eskatuta jarraipen ezaren aplikazioa, protokoloen aktibazio eta kontrol eza, informeen oskurantismo instituzionala, ezarritako neurri gizagabeak eta osasun informeen aurkakoak, beraien legedien eta nazioarteko itunen gainetik hartutako erabakiak, era programatuan larriki gaixo preso berriak zorraraztea eta gaixo direnen kasuetan dituzten gaixotasunen berraktibatzea eta gaiztotzea. Beraien osasun egoera larritzen ekartzea besterik ez du egiten. Zarek adierazten du, Osakidetza eremuko sindikatu guztiekin elkarrizketatu dela eta baita ere Bizkaiko medikuen elkargoarekin. Aipatzekoa da, kasu guztietan izan dugun harrera egoki eta ona. Eta baita ere, izan ditugun elkarrizketa guztiak era lasaian gauzatu direla, eta guztietan ere konstante bat jaso dugu. Hau da, larriki euskal presoak egon badirela, eta kartzeletan ez direla egon behar, baizik eta zigorreten aplikatuz etxean. Ela, LAB eta ESK sindikatuen aldetik atxikimendua jaso dugu. Beste kasu guztietan ez dugu jaso beraien atxikimendurik eta horren ezetzaren arrazoiak onelako aipatu dizkigute. Aurkeztutako idazkia aurrez prestatua delako. Barneko kasu batzuen arazoak dituztelako. Martza geldoa behar dutelako izan. Zarek, hemendik eta atxikimendu eman ez duten sindikatu hoiei eta izandako elkarrizketan batzuen aukera planteatuta ikusita, denak errekonozitzen dutela euskal preso gaixoak ez direla kartzelan egon behar, etxean baizik, honen inguruko berezko planteamendua egin eta publikoki ager dezaten eskatzen die. Egunero bizitzen ditugun errealitate gordinak eta horien inguruko konstatazioa argigorria piztuarazi du. Gizatasunik gabeko instituziones penitenziariazen espetxe erakundearen barne zirkular baten berri ere jakin izan genuen. Larriki gaixorik diren euskal presoak soilik eriotzaren atarian aurkitzen direnean askatuko dituztela adierazten zuela. Eta hau gutxi balitz, Espainiako gobernuak Jon Iñarritu senatariari erantzun zion. Presoak askatzeko, horien bizitza arrisku nabarmenean egon behar dela eta bila betetik beherakoa bizitza itxaropena izan behar duela. Testu inguru honetan ere, Oier Gomezen askatasuna berri ona bezala baloratzen dugu, naiz eta berri gazigozoa izan. Erabakia berandu datorrelako, zeren eta gaixotasuna jakin zenean, eman izan balitz, ez ginateke orain gauden egoera larrian izango, zeila beteko bizitzaropenaz. Jaikia di, elkartearen azken informea preso hauen kopuruak eginiko egoera ikaragarria nabarmentzen zigun. Hogeta bi, euskal presoa direla jada
zerrenda hau osatzen duten euskal presoak amairu izanik, zerrenda hau publikoki osatzen duten izen abizena. Guzti horregatik, euskal gizarteak ezin du utzi honelako egoera berriro gertatzea, eta hori gerta ez dadin mendekuan, eta giza eskubideen urraketan oinarritutako espetxe politikarekin amaitzeko eskatzen dugu. Espetxe politika honek heriotza zigorraren ezarpen eskutua sadismo mendekati larriagotua suposatzen duelako. Hau da, presoaren osasun egoera larrienean aurkitzen denean eta egoera horren erantzule bakarra espetxetako instituzioa izanik, orduan eta erantzunkizun osoa beraren zenideen gana utzi eta pasatuko die. Egoera kritiko mingarri eta jasanezina den garaia horren atentzioa eta zaintzaz arduratzeko. Aipatutako errealitate horiek kezkatzen gaituzte. Eta horregatik, maiatzaren 6an, 5 erdietan Gasteizen mobilizatzera deitu du larriki gaixorik dauden euskal presoak etxera lelopean.